eta antzematen da eza, agur esatera bagatu zela, Anestesia talde gipuzkoarrak azenolako kontzertu txarra puska eman duen Arabako hiriburuan, asteburu honetan, Jimilaseko ez dakit laguna guztiak pozarren unkituta, eta esker honez noski baiez, azien eriotza badakizue, pandemia bakarrik ez, osasun arazoek ere zenbat baldintzatu duten, azken garaietan Anestesiaren zuzenekoen bira eta ekoizpena, tira, azken eriotzari aur esan diote, bukatu dute bira, izango dute da, aukera gehiagorik ikusteko, ikaragarrizko zuzeneko eta honekin bagoaz, egoteko aukerarik izan etzen duten egontzako, hementsi duzue hain mitikoa den euskal musikako erreferentzia, Anestesia taldea eta esker honeko hitzak, baita euren aldetik ere eta gu bagoaz gaurkoz nahiko ez dugulako tarte gehiagorik badakizue bihar hemen izango gaituzue, zuek ere bai, kolpez kolpe antenatik alkagun pasa, mila esker hor bestadan ezategatik bestadan. Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraz den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Errepide sarei begira, B hogeita errepidean, Busturi eta Muru eta artean, Bermeoko noranzkoko erreia beterik gabe itxiko da ekainaren 12 arte, eta ekainaren 12tik uztailaren 31 bitartean trafikoa herri batera desbideratuko da, lan egunetan goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Trafikoaren inguruko berri gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Euskal Sozialistok emaitza ikaragarriak izan ditugu gaur. Lehenengo indarra Bilbon, lehenengo indarra Donostian, lehenengo indarra Gasteizen, lehenengo indarra Araban eta lehenengo indarra Bizkaian. Eta gutxigatik ez dugu irabazi Euskadi osoan. Mila bozka, Ego Euskal Herriko bozkekin Fernando Barrena da gure enbajadorea. Badokazue eta badakizue gure hitza betetzen dugula, herri hau ordezkatuko dugula. Bruselan bere interesak ordezkatuko ditugula. Bruselan epe luzekoak eta baita ere larritasunak ere bai, bertan egongo garela larritasunak aurrera ateratzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleak bere lehen helburua bete du gaurko Europako hauteskundetan. Europako Parlamentuan gure presentziari eusteko ematen digutelako aukera, ematen digutelako. Argi eta garbi esango dugu, asteartean Bruselasen egongo naiz eta Euskadiren interesak defendatuko ditut gogotsu eta indartsu. Eskerrik asko.
ces futures élections législatives. J'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Nous sommes prêts à exercer le pouvoir si les Français nous font confiance lors de ces futures élections législatives. Nous sommes prêts à redresser le pays. Milaka lagunek Gernika Palestinak eta Jala Nafarroak deituta Bilboko eta Iruñeko kaleak hartu zituzten larunbat honetan, Israelek Gazako zerrendaren aurka egindako erasoa gaitzesteko. Genozidioa stop Europa ez zaitez konplize izan lelopean, 2 martxek 40.000 aldako eta 70.000 zauritu utzi dituen esku hartze militarraren aurka egin zuten. Martxak itxi zituzen mezuetan, Israelek Gazan egindako erasoan hildako 200 pertsona baino gehiago aipatu zituzten. Europaren konplizitatea salatzea eta Israel genozidioari amaiera ematera eta eneberen ebazpenak betetzera behartzeko neurri ekonomiko eta komertzialak eskatzea izan zuen helburu. Bilbon mobilizazioa udaletxetik abiatu zen eta Guggenheim museoaren ondoan amaitu zen. Bestalde, Iruñari dagokionez, gobernuaren ordezkaritzaren arabera 2.500 pertsona inguru batu ziren martxara, 5 erditan Golen zinemetatik abiatu zena. Iruñan, Odei Arangurenek manifestuaren irakurketa euskaraz egin zuen. Genozidio bat. Herri baten, bere lurraren eta biztanleriaren suntxiketaren lekuko izaten ari da mundua. Hainbat estaturen eta erakunderen konplizitatearekin. Dagoeneko, historiako handienetan dagoen basakeria honen aurrean. Iruñetik, tinko, amorruz eta ozen esaten dugu. Ez garela geldirik geratuko. Ez garela isilik egongo. Ez gaituztela konplize izango. Alderantziz, aurrean izango gaituzte. Manifestariek argi utzi zuten euren konpromisoak aurrera jarraituko duela Palestinako herriaren eskubide guztiak onartu arte.
Genozidiorik ez, oihua. Gora Palestina askea ozen entzun zen. Bilbotik eta Iruñetik Palestinaraino, 4 haizeetan oihartzun eginez. Uztailaren 10 arte luzatu dute Zierbena Solar 2, 3 eta 4 parke fotovoltaikoen kontrako alegazioak aurkezteko epea. Ekainaren 19an bukatzekoa zen, baina hainbat norbanako zein udaletxe eta administrazio batzordeek egindako eskakizuna jaso du Eusko Jaurlaritzak eta epea 15 egunez luzatzea ebatzi du. Solaria enpresak proiektatutako parkeak dira Zierbena Solar 2, 3 eta 4. Herribera Beitian, Zigoitean eta Gasteiz eta Iruña Okan 310.000 eguzki plaka baino gehiago instalatu nahi ditu enpresak, bertan sortutako energia Zierbenaraino eramateko asmoarekin. Hori egiteko gainera, 100 kilometro baino gehiagoko luzera izango zuen Goitentxoko linea bat eraikitzeko baimena eskatu du ere. Zeresan handia eman dute proiektu hauek araban. Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak adibidez, heriotzaren korridorea izendatu du Goitentxoko linearen proiektua. Eskualdearen ingurumena eta biodibertsitatean eragin zuzena izango zuela salatu dute, eta honen kontrako alegazioak aurkezteko dokumentua zabaldu dute herritarren artean. Arduradun politikoek ere proiektuekiko kezka adierazi dute. Proiektua geldiarazteko neurriak aldarrikatu ditu Euskal Herria Bilduk. Arabako aldun nagusiak, Ramiro Gonzálezek beraldetik, parke hauek alferrikako eragina izan dezaketela salatu du. Egungo plantamenduarekin solariaren hainbat proiektu ezin direla onartu baieztatu du ere. Gauzak horrela, parke hauen kontrako alegazioak aurkezteko epea uztailaren 10 arte egongo da zabalik. Atxikimendu kanpaina abiatu du Aiaraldea komunikabideak. Amurrioko udalak kendutako diru laguntza itzuli diezaion. Maiatza bukaeran ezagutzera eman zutenez, 6.000 euroko laguntza emateari utziko dio udalak. 2012tik izenpetuta zuten hitzarmena alde bakarrez eten eta gero. Udalak argudiatu duenez, eskualdeko autonomoekiko eta enpresa txikiekiko lehia desleiala saiesteko hartutako erabakia izan da hau. Udal gobernuaren irakurketaren arabera, euskararekin zerikusi gutxi duten zerbitzu komertzialak eskaintzen dituen enpresa pribatu bilakatu da komunikabidea. Edabidearen arduradunek baieztatu dutenez, aitzitik, irabazi asmorik gabeko kooperatiba da Aiaraldea. Irabaziak euskara ahalduntzeko proiektuetan berrinbertitzen dituztela gogorarazi dute ere. Gauzak horrela eta entitate zein norbanakoek emandako babesa ikusita, atxikimendu kanpaina abiatu du orain komunikabideak, egoera desblokeatzeko asmoarekin. 3 eskaera biltzen dituen dokumentua kaleratu dute. Diru laguntza berrezartzea, komunikabidearekin bilera egitea eta euskalgintzaren eragileekin elkarlana sustatzea hain zuzen. Eskakizun horiekin bat egin nahi dutenek aiaraldea.eus webgunean eman dezakete atxikimendua. Zentzu berean agerraldi herritarra deitu du edabideak. Ekainaren 21ean izango da arratsaldeko 7 Amurrioko udaletxearen aurrean. Hautatu gabeko bakardade egoeran dauden pertsonei lagundu asmoz Hernaniko udalak duela 2 urte auzozaintza egitasmoa abiatu zuen eta orain programan parte hartzen dutenen osasuna nabarmen hobetu dela frogatu dute. Ikusi duguna da bakardade sentimendua nabarmen jaitsi dela parte hartzaileengan eta gainera osasun mentala ere nabarmen hobetu egin dela. Jasotako datuek oro har erakusten dute erabiltzaileei osasun egoera hobetu zaiela eta horrek bat egiten du lehen mailako arretako kontsultatara egin diren bisiten jaitsierarekin. Hobekuntza hori ez dute parte hartzei soilik nabaritu, haien senidek eta lehen mailako arretako mediku eta espezialistek ere hala diote. Gehienak ez daude bakarrik, seme-alabak dituzte eta bilobak eta arduratzen dira bietaz, ez? Baina biek esaten zuten auzozaintzak ematen diela seme-alabek eman ezin ez duten zerbait, eta dira lagunak. Egitasmo honen bidez laguntaldeak sortu dituzte, eta gaur-gaurkoz batzuek ez dute dinamizatzailerik behar. Euren kabuz erabaki eta antolatzen dute egitekoa, taldean aktiboki parte hartzen dute eta horrela hondartzara kafe bat hartzera edo zinera joateko gelditzen dira. Baina erabiltzaientzat ez ezik Hernanirentzat ere onurak dakartza auzozaintzak, gizarte kohesioa hobetu dela ikusi baitute. Ildo horretan egitasmo hau iraupen luzeko zaintzen gaineko analisean oinarrituta dago. Horra hor, mendekotasunari aurre egiteko eta bakardadea bezalako egoera konplexuei aurre egiteko ere beharritugula baita ere zainduaren duintasuna aintzat hartzea, arreta hori oso ondo landuta egotea eta zaintzailearena baita ere.
Bakardade auzi honi ekiteko ardura gizarte osoaren ardura dela ere azpimarratu nahi izan dute. Komunitateri gabe programa ozlitzaterek aurre aterako, eta auzo elkarteek daukaten paper aktiboa izango ez balitz programa honek ez nuke ez elituzke emaitza hauek izango, eta horrek demostratzen diguna da, eta gaur baieztatu dezakeguna zientifikoki lan publiko komunitario honek osasuna sustatzen duela. Auzozaintza programa une honetan Hernaniko auzo gehienetara zabalduta dago. Bakardade hautatuak ziren 237 pertsonarekin ari dira lanean. Eromenak estaldura behar du eta ez tortura lelopean,